Bizikleteroak elkartean, bizikleta zare konektatu, seguru eta erabilgarri baten alde lan egiten dugu Gasteizen. Gaur, Errege Katolikoen kalean oinarritutako proposamena aurkeztuko dugu. Ardatz hau funtsezkoa da hiriko bizikleta bidezko mugikortasunerako. Gaur egun, eten handia dago Lozerran kalean eta Gasteizko etorbidearen artean, eta horrek zaildu egiten du ekialdetik mendebaldera bizikletaz joatea. Kontua ez da erosotasuna bakarrik. Segurtasunaz ari gara, eguneroko bizitzan persona gehiagok bizikleta erabiltzea errasteaz. Gure proposamenak planteatzen du Errege Katolikoen kalean jardutea lotura hori hobetuko duen lehen ekimena hain zuzen. Kale honek zirkulaziorako 3 karril ditu gaur egun, eta horrek bidea berrantolatzeko aukera ematen du. 2 noranzko bidegorri bat jartzeko, bidearen funtzionaltasun orogorrari erraztuz. Errege Katolikoen kalean aritzea urratz erabilgarria eta errealista da. Errege Katolikoen kalea hasiera izan daiteke. Konexio osoa, Gasteiz etorbideraino, guztion helburua.